Bi eguneko greba hasi dute gaur Zestoako Bainuetxeko 70 langileek. Gehienek urteak daramatzate bertan lanean 20 eta 30 urte bitartean. Gipuzkoako hitzarmena zuten indarrean eta lan erreformarekin zuzendaritzak 140 jaitsi die soldata eta ordu gehiago lan eginarazi. Bainuetxe talde bateko nagusiak direnez talde osoan baldintza berdinak ezarri nahi dituzte. Bi eguneko grebaren aurrean hotela hustu egin dute, nahi zuenari dirua itzuli egin die eta gainontzekoak Kantabrian eta Zaragozan dituzten beste bainuetxetara eraman dituzte, 100 inguru. Oso agresibo izan dela eta gure ustez ilegala izan dela, porque amendikan, zentrotikan, jende dana, beste grupua dakain zentrua eta ematea lanea, guretzako da, beste gure grupoko jende horrek gure lana egitea. Neurri honek zuzenean eragingo die gainera langilei. Erabat utxik egongo da hotela gaur eta bihar larun batean hasiko da pixkana betetzen, baina 21 langilek langabezian igaroko du asteburua. Bezeroei euren protesta adierazi diete langileek eta bezero askoren elkartasuna jaso dute. Los trabajadores muy majos. Y veo que tienen que luchar. Hori bai, bezeroentzat aldrebeskeria izan da. Orain egun gutxirako beste leku batera joan behar izatea eta bakarren batzuek zuzendaritzak kritikatu dute. Porque esto ya lo sabían hace tiempo, ¿no? Entonces, ¿por qué nos han hecho venir? Langileek murrizketa hauek ez dituztela onartuko esan dute, enpresak irabaziak dituela diraziz.